ekitaldi honekin, 100 urtetan mantendu duen konpromisoa berritu nahi du. Euskal Herritarren kezkei erantzutea, ikasketa, ikerketa eta ezberdinen arteko eztabaidatik. Inteligentzia kolektibo dugun gizarte zibilaren perspektiba artikulatuz. Euskal gizartearen ezagutza edatzeko, berrikuntza eta eraberritze etengabea sustatzeko eta gizarte kohesioa eta elkarbizitza indartzeko. Elkarte ireki eta aniz bat izatea nahi dugu. Baita, gizarte zibilaren parte hartzearen bitartez, politika publikoetan eragina sustatzeko, horrela gure demokraziaren kalitatea hobetuz. Azken finean, Euskal Herriaren ikuspegi eraberritu bat garatzeko eta gaur egungo erronkei aurre egiten laguntzeko irtenbide ausart eta kemensuak emateko. Goikoa ezkondu leidi, txikiak handia bentzi leidi, asmoz eta jakitez. Mila esker. 1918an Oñatin ospatu zen Eusko Ikaskuntzaren Kongresuan gure historia modernoan giltzarria izan zen araudeari hasiera eman zitzaion. Euskal lurraldeen egitaratuko sozial, politika eta kultura osatzen lagundu zuena. Lau foru aldundiek Eusko Ikaskuntza sortu zuten. Lurralde muga gainditu, modu bateratzaile batean lan egin, eta kulturaren pizkundearen gidari izango zen erakunde zabal eta irekia. Eusko Ikaskuntzak bide eta mami eman die euskal gizartearen jakin nahiei. Helburu bikoitz bati erantzuten diola horrela. Batetik, gure nortasun kulturala sendotu eta bestetik, erronka sozial nagusiak ikuskera prospektibo batekin aztertu ditu. Erakunde honek sortzaileak garen lau foru aldundiek, Nafarroko gobernuak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek, Eusko Ikaskuntzarekiko gure konpromesua berresten dugu. Zoriondu nahi dugu eta bere egitekoa babestu. Bere lana gaur egun duela 100 urte bezain garrantzitsua delako Euskal Herria etorkizunaren aurrean toki aurreratu batean kokatu nahi badugu. Orea da, aukera hau izatea eta orea baita ere barruko talde guzti hau Bolontrez ekipo pila Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa eta Iparraldekotik lan hontan jardutzea. Erakundeak orain dituen eremu berriak, aukeratutako bost eremuak, bost eremu horiek eman dute bidea bost egitasmo kudeatzeko, bost egitasmo ditugu eskuartean, eta bost egitasmo horiek azkenean Iparraldea bat hartu eta bost lurralde baldima ditugu, eta bost egitasmo hasieratikan ikusi genuen guretzako hain gurea den Euskal Herri osoko diskursoa eta bizioa hortan oinarritzea. Horregatikan kongresuaren antolakuntzan de bai hontan jarraitzen ari gara hasieratian ikusitako bidea.